Los Angelareta goni naiz, jende guztia Juxe izenarekin ezagutzen nau, errenderikoa naiz, oretarra, eta argazkilaria naiz. Hasi nintzen, orain dela 25-26 urte edo horrela argazkik egiten. Zaletasuna beti izan dut, batez ere kontzertutara juteko zaletasuna, argazkik egin binolen ere juten nintzen, iritsi zen momentu bat guzti hori erretratatu nahi nula eta kamera batekin hasi nintzen hori, erretratuk egiten, hasieran zuzeneko argazkiak egiten. Esnatzen naizen nahian lehenengo gauza egiten dudana musika jarri, musikarekin nago beti inguruan, eta argazkik egiten ere ikasi dut kontzertutako argazkiak egiten. Hor ikasi dut, gero beste gauz batzuk egin ditut, baina ikasi nun zuzeneko emanalditan. Bai, egin ditut ere, gehien bat egin ditut zuzeneko argazkiak, taldeak zuzenean jotzen, horiek egin ditut 50 bat edo horrela, bai Euskal Herrian eta bai estatu mailan ere bai. Gero egin ditut bidaien inguruko argazki erakusketa batzuk ere, Ekuadorreko bidai bat ere egin nuen, erakusketa bat, bidai horri buruz, eta oraingo hau ja desberdina da. Hau ja da lehenengo aldiz egiten dudana argazki bat erretratu pertsonalena, pertsonak agertzen diren erakusketa bat, pertsonak soilik. Urte asko, lehen esan dudan bezala, urte asko daramazkit zuzeneko emanalditan argazkiak egiten, ez? Orduan iritsi zen une bat, pixka bat nekatu nitzala bakarrik hori egiteaz, ez? Eta nola musiko asko ezagutzen ditut, hasi nintzen beraiek erretratatzen, bino eszenatokitik kanpora. Bai kalean, backstagean, edo, sortzen zen zokian, ez? Orduan, hasi nintzen pixka bat uztartzen zuzeneko argazkia eta erretratuen argazkia, eta azkenean erabaki nun egitea proiektu bat lantzea bakarrik erretratuen argazki erakusketa bat egiteko. Hau da, pertsonen erretratuak agertzen diren erakusketa bat egiteko. Erakusketa honetan agertzen dira, ondo esan duzun bezala, musikariak, bino beste batzuetan bezala ez da gehiengoa, ez dira gehiengoa musikariak. Agertzen dira bai margolariak, agertzen dira soinu teknikariak, argi teknikariak, antzerkian lan egiten duen jendea, lagunak, soilik, ni nahi dudalako lagun batzuk agertzea erakusketa honetan, kontzertutan egoten den jendea ere adibidez lehenengo lerroan, beti egoten den jende hori, ez direla musikariak, bino parte direnak, ez, horrelako espektakulo batean. Pixka bat dago denetikan, bai egia dela, izan behar duela aurpegi bat edo rostro bat erakartzen nagoena pixka bat, ez, fotografikoki hitz egin da. Proiektu berri hau, erretratuena, izenburua dauka Zu barik ez dau. Zergatik zu barik ez dau eta zergatik bizkaieraz. Jende asko galdetzen dit gauza berbera, ez? Niretzako fonetikoki kriston indarra dauka esaldi horrek, ez? Zu barik ez dau. Indarra dauke berez, ez? Eta gero esan nahi aldetik ere bai. Ze erakusketa honekin ere nire helburua zen pixka bat bertan agertzen diren pertsone guztiei eskerrak ematea, ez? Nire aurrean jartzeagatik, ez? Pixka bat, asko eta asko etorri dira estudiora, gehienak estudioko argazkia dira, eta bere denbora hartu dute estudiora juteko eta han egoteko nirekin. Eta gero aparte, ezagutzen nuen esaldia aspalditik, bino behin junitzen Gernikako lekuek, da festival bat Gernikan egiten dena, beraiek eskaini zidaten erakusketa bat jartzeko festivalaren barruan. Eta Astran nengola, erakusketa bat montatzen ikusi nun pintada bat, eta jartzen dut Zu barik ez dau, eta esan nun, jazta. Hau da, hurrengo proiektu hortarako izenbururik egokiena. Hortikan sortu zen. Dira 57 erretratu,
eta gehienak dira 30 bider 30 neurrikoak edo bestela 40 bider 40 neurrikoak. Guztiak daude eginda hemen alboan daukadan kamera honekin, dela formatu ertaineko kamera bat, negatiboa erabiltzen dut, erretratua egiteko, negatiboa ere ez da negatibo konbentzionala betikoa, arrunt hori, baizik eta da 6 bider 6ko negatibo bat. Kopia guztiak nik ere egin ditut laborategian, orduan aipatu dezakedana da prozesu guztia nik egin dudala. Hasieratik amaieraraino, kopiaraino. Formatu ertaineko kamerak eskaintzen didana da, berez ja, karratua den argazki bat, originala karratua da, eta erretratu bat egiteko oso egokia da, beretzako format hori ez, karratua. Ez duzu ibili behar gero mozten, eta berez ja, iturburu bezala erabiltzen duzun enkuadre hori, ja izango da, enkuadre finala. Eta gero, pelikulak ere eskaintzen didana da, txuribetzan lan egiten dudanean, gustatzen zain txuribetzan lan egitea ze kolorea ez da agertzen. Batzutan kolorea izaten da, segun ze gauz egitarako erabiltzen dut kolorea, noski, adibidez paisaia egiteko, segun nun. Bino koloreak beti eramaten zaitu distrakzio batera, ez? Beti kolorea izan daiteke oso polita argazkia, bino koloreagatik. Eta zuribetza niretzako ematen zaitu esentzira, ez? Ja hor nagusitasuna hartzen du edo pertsona, edo iluminazioa, edo enkuadrea, bino zuzenagoa da, esentzira jutentzea zuzenean. Hori negatibo aldetikan, osea, pelikula aldetikan. Bigarren zati badago dela kopia lortzea. Orduan, kopia nola lortzen da? Negatibo hori sartzen da ampliadoran, ampliadora proiektatzen du argi bat, eta paper ezberdinekin jokatuz eta denbora ezberdinekin jokatuz, lortzen duzu kopia bat, ez? Azken kopia deitzen dena. Hori bai, prozesua oso luzea da, niretzako oso interesgarria, oso kreatiboa, oso artistikoa eta oso magikoa. Niretzako interesgarriena da, ni daukadala kontrol guztia, prozesu guztian zehar, ez? Hasieratik amaieraraino. Gero beste arrazoi batzu daude ere bai, bide hori erabakitzen dudana, ez? Zergatikan, adibidez, denbora kontuak ere bai. Pasa naiteke argazki bat lortzeko, hilabete bat, edo bi, edo gehiago. Ze agian egiten dut erretratua, baina naiz laborategian sartzen, 15 egun pasa arte, edo hilabete bat, ez? Orduan, nik egiten dudana da pixka bat prozesu hori luzatu, eta nola bide horretan sekulako gozamena sentitzen dudan, orduan oso gustora nabil, ez? Aurreko pausua izan zen, uztartzea hemen ikusten dituzun erretratu pertsonalak zuzeneko argazkiekin erakusketetan. Hau aldiz, ja da bakarrik erretratuak, ez? Hemen ja ez daude zuzeneko argazkirik. Eta hurrengo pauso batean ari naizela pentsatzen ja da beste teknika zarrago bat erabiliaz, karbon transportado izena du, da 1857 garren urtean edo horrela lortu zen teknika bat, horrekin ere erretrato batzuk egitea. Teknika asko zelen motelagoa da, laborategiko orduak oraindik luzeagoak dira, baina pentsatzen ari naiz egitea teknika horrekin erretrato batzuk eta gero errebelatu tradizionalarekin edo honekin nahastea eta egitea beste erakusketa bat, aurrerantzean. Erakusketa esan dudan bezala, izenburua da Zubarik ez dago Egiako Kulturetxeak eskegita. Azken eguna da urriak 31, beraz hilabete terdi edo horrela oraindik egongo da ikusgai. Eta bisita orduak dira astelehenetik ostiralea, goizeko 10:00-tatik ordu bita, eta arratsaldeko 4:00-tatik 9:00-tara. Gero larunbata eta igandean, astebukaeran itxita dago.
hori da ordutegia, eta, bueno, gomidatzen zaituztet bisita bat egitea, ea gustokoa duzuen.